Bueno, hasiko gara orduan, eskerrik asko guztiei etortzeagatik. Bildu Nafarroa Aralar, Nabai eta Hautagaitza Independenteetako zinegotzi eta alkateak gara. Gure herrialdeak bizi duen egoera, egin dugun hausnarketa, Nafar herritarrekin elkarbanatu nahi dugu agerraldi honen bidez. UPN eta PSN-ek Irun hamarkadaz kudeaturiko gobernuek amildegiaren ertzera eraman dute Nafarroa. Urteotan, Nafar jendartearen zati baten bazterketa nagusitu da, eta dagoeneko agorturi dagoen ekonomia eta lurralde eredu bat inposatu digute. Arlo politikoan, noraezean dabilen eta gutxiengoan dagoen gobernua ahul bat dugu. Gehiengoarentzat gobernatzeko gai ez dena, kolpatzen gaituen krisiaren aitzinean alternatibarik ez duena. Inbertsioak erakarri eta enplegua sortzeko eraginkortasun falta nabarmena duelarik, Nafarroa Estatu Espainiarreko erkidego zorpetuenean bilakatu da. Bi estalpeko erreskate izan dituelarik. Volkswagen enpresaren beza eta Santander banketxearen aurrenez urren. PSN-ren elkarkidetzaz, Nafarroako aurrezki kutxa xautu dute. Modu horretan, Nafarroak zeukan finantza tresna nagusia desagerraraziz. Hau gutxi balitz, makroazpiegituretan egindako inbertsio ikaragarriek gure herrialdearentzako duten beharrezkotasuna zalantzan jartzekoa da oso. Arlo sozialean zerbitzu publikoa suntsitzen ari dira, murrizketek izaera ideologikoa baitute eta ongizate estatua deuseztatzea baitute helburu. Askatasun demokratikoak ere murrizten dituen gutxiengoaren gobernu bat dugu, debekuak, beharrezkoak ez diren, identifikazio ideologikoak eta polizia bortizkeria erabiltzen dituena, eskubide zibil eta politikoak azken muturreraino mugatuz. Inposatu dizkiguten neurriak, herritarroi hainbeste kalte eragiten digutenak, Bartzinaren gobernuak exekutatu ditu eta PP-ek erabaki Madrilen. Nafarroi ez digute inolako kontsultarik egin eta UPN-eren gobernuaren kudeak eta eskasak muga-mugak egoeretara eramaten ari ditu Nafarroa eta Nafarrak. Gure herriak ez dira aipatu egoera horiekiko arrotz, inposatu zaizkigun neurriek oso bereziki kaltetzen baikaituzte. Berriki, mapa lokalaren berrantolaketarako proposamena mahai gaineratu digute. Proposamen hori, udaletxe eta kontzejuetara zuzenean bideratzea espero eta desio dugu, zuzenean aztertu eta ekarpenak egiteko aukera egon dadin. Gure herrietako bizilagunen artean, eztabaida ahalbidetu eta sustatu dadila espero dugu, edozein ebazpen egin baino lehen. Herritarren parte hartzea ahalbidetuko duten tresnen martxan jartzea dugu helburu. Estatu Espainiarrak bere ekonomia eta lurralde ereduaren porrotari erantzun behar dion honetan. Nafar herritarrak urte guzti hauetan bere etorkizuna erabakitzeko izan duten bigarren aukeraren aitzinean daude. Duela 50 urte Madrilekin egindako negoziaketetatik Nafarroako hautetxi abertzaleak baztertzearekin Nafar herriaren zati garrantzitsu bat isilarazi nahi izan zuten, erabilitako forma eskasak agerian geratu zirelarik. Ondotik, Madrilen hitzarturikoa, foru hobekuntza, herri galdeketara eramateari uko egin zioten, estatuaren eta estatu mailako alderdien apustuak zuen gabezia demokratiko itzela agerian utziz berriz ere. Hiru hamarkada beranduago, gabezia demokratiko horiek gainditzeko unea iritsi dela, pentsatzen dugu. Iritsi dela inolako oztoporik gabe beste lurralde eta ekonomia eredu bat proposatzeko tenorea. Herritarren behar eta interesei erantzuna emanen dien eredu batez mintzo gara. Duela hiru hamarkada eztabaidatik baztertu zutena. Gure aitzinean iraganeko zauriak itxitzeko aukera dugu. Beste eredu bat eraikitzen hastekoa. Bazterketa onura politikoak eskuratzeko formula gisa gibelean uztekoa. Proiektu politiko guzien parte hartzea, aukera berdintasunean oinarrituko duen eredu bat eraikitzeko aukera dugu, non muga bakarra Nafar jendartearen borondatea izanen den. Gure aitzinean Nafar jendarteak Euskal Herriko gainontzeko herrialdeekin zer nolako harremana izan nahi duen erabakitzeko aukera zabalik dugu. Gure aitzinean hemen erabakitzeko aukera zabali dugu, nola jaso, zertan eta nola gastatu, erabaki horiek hemen hartuz eta ez Nafarroatik 500 kilometrotara.
merezi ditugun kalitatezko zerbitzu publikoa defendatzeko aukera zabali dugu. Gure aitzinean milaka urte dituen gure hizkuntza errespetatu, babestu eta garatzeko aukera dugu, ez gaitezen atzerritar senti gure lurrean. Gure aitzinean lehen sektorea babestu eta ekoizpen ehun berri bat eraikitzeko aukera dugu. Elkartasunaren eta jasangarritasunaren ikusmiratik kalitatezko enplegua sortu ahal izateko. Gure aitzinean Nafar herritarroi hornidurarako elementu soil izatetik gure oraina eta etorkizunarekin zerikusia duen guzian modu aktiboan parte hartu ahal izateko aukera irekitzen zaigu. Nafarrok gure egunerokotasunean eragina duten neurri politikoetan parte har dezagun. Gure aitzinean pentsatzen duguna adierazteko aukera zabaltzen da, arrazoi horrengatik jazarpenik edo eskubide zibil, politiko edo sindikalen urraketarik pairatu behar izan gabe. Aukuzia eskuratzeko beharrezkoa da lanean jarraitu eta gehiengo berriak osatzea. Beharrezkoa da Nafar jendarteak hitza hartzea. Gehiengo soziala errespetatzen ez duen gutxiengoaren gobernu batek, Nafar parlamentuak babesteko agintzen diona, bete beharrean Madrilen interesei men egiten dien presidenta batek, ezin dezakete erkidegoaren buru izaten jarraitu. Nafarrok hitza hartu eta erabakitzeko beharra du, eta horretarako bide bakarra dago, hauteskundeak beharrezkoa dira, Nafar gobernu eta parlamentuak errealitate sozialari erantzun diezaioten, eta Nafarroaren etorkizunari buruzko eztabaida sozial zabal bat hasi dadin. Partzina eta UPNek ezin diezaiokete beren nahia herritarrei inposa, ezin dezakete Nafar herritarrek hitza hartu eta askatasunean erabaki dezaten eragotzi. Partzina anderea aurkeztu ezazue dimisia, zuk eta zure gobernuak horixe da herritarron osotasunarentzako erabaki onena, aldaketa garaia da. Eskerrik asko.